Perfume araberetan oinarrizko dien bi eta prezioz oso ondo daudenak ezautzen baituzu, hauek die. Basiku die, estigar estiek, bada 18 da besti eta 2 eta die kae da alfurzan. Bat da un limite, txurile, eta beltza da, simplemente kae da alfurzan beltza. Bile dauke oinarrie pinana, eta hain pixketu zaituko ditugu. Hau adibidez, lehengotako izen zen, eukinuna arabetan, eta hona da denboratxoat. Da, bai prezioetik eta bar, erraz aldu nuen. Beti mundu guztitik altezu, bai, era, rosa, baldaukezu, momentu ez nuken. Baina hau saldu dituzan. Hone dauke koko, presentziek gehiago, ez de pina berez bedaba dauken, asko antzematea koko hori eta gozo hori. Orduan, estilo hori gustatzen bazatzu, ba, fenomena. Eta, pixke gehiago igual emakumik ibiltzeko joerie. Enbasia ikustezu, ez da impresionanti, baina, bueno, bere dibujo bolitxauzke, eta grazile egiteuna da, ondo montatzea eta pie, porque imantautu zela dago. Imaren bat zerbait dauke. Así que, enbase txukune da, baina birgerik gabe. Eta hau, ba, joera da gehiago, gizoneskuna bezala izeteko, baina ez da gizoneskon fuerte horietako bat, baita ere gozue, hemen nik pina gehiago antzemate jot, gaur goizin zehar biliet, aziratiken bizitasun badauke, eta, bueno, ba, egur ikutu hori gizonezutan enbeste jartzeana, bilek ud puntu hori ere badauk omen dauke be, baina bilek die, bai accesiblik eta bai, ba, oinarrizko bezala edo laguntzeko oso ondo daudenak. Hori bai, gozu gusta bertzazu, eta igual, ba, hau pixket fresko bezala hanlik bero egunetan, eta hau igual pixket zerillo intensuo da. Baina hori ba, eda pixket bakoitzen gusture bai. Nabaituzue, azpetien daude probatzeko gure dendan balberdedrogerien, edo balberdedrogeria.comen, edo TikTok shopene jarrete daude.